Oar bat, gogoratu, bideoak ikusten ari zareten naok, ok. hemen bideo batzuk agertzen dira. Hemen, klikatzean, ikusten dira baina, izkuturik gelditzen dira beste batzuk. Gogoratu, hemen, bideoak sakatuta, sakatzean, denak ikusiko dituzuela. Mila esker. Zortzigarren ariketa, eman ekuazio orokorra, Edo implizitua. Hariketak puntua eta malda ematen ditu. Puntu malda ekuazioan ordezkatzen dira. Puntuaren koordinatuak eta malda. Biderketak egin. Eta, ibakan duz, ekuazio esplizitua MKT, edo zazpirekin bidertu, denak alde batera, implizitua. B. Bi puntu ematen ditu. Bi puntu pasatzen den, zuzenaren, ekuazio implizitoa edorokorra. Malda bilatzen dugu, ibikeni bat, zatik izbiken ekiz bat, puntu aukeratu, eta puntu malda, esplizitua, eta implizitoa edorokorra. C malda da ematen du, eta ordenatua jatorrian, ordenatua jatorrian esan nahi du, zuzen honek I ardatza mozten du, eta I ardatzatik pasatzean X0 denean jatorrian 0.00 puntua, ez, zero, ez da 0.00 puntutik pasatzen, baizik eta X0 denean I ardatzaren gainetik I ardatza mozten du 0.02 puntuan. Hori esan nahi du, ordenatua jatorrian 0.02 dela. Hau da, zer horentzat ordenatua bost birenda. Hordun puntua ematen ari da. Puntu eta maldakin, orain zuzenean esplizitu atera daiteke. Ezekatik, x jartzen diogun koeficientea malda izaten da, eta ondoren n modura agertzen den letra horren balioa da, ba, zuzen honek jatorrian duen ordenatua. Hau da, zein i den zuzen honek i ardatza mostean, hor lortzen den edo sortzen den edo izade, edukitzen den puntuaren ordenatua x0, 5 biren hor idazten da. Hortik zuzenean ekuazio implizitu atera daiteke. D. Ematen da zuzena bere malda 3 da modu esplizituan dagoenean x zenkoefiziente denez eta eskatzen da bere paraleloa den ez zuzena paraleloa baldin bada malda berdina du. Malda berdina baina beste puntu batetik pasatzen da. Orduan jarraitzen dugu beti gomoren ekuazio implizitua lortu arte. Ondoren eskatzen du ematen zaigu zuzena eta horrekiko perpendikularra. Maldart ateratzen da modu eksplizituan idatziz x-en koefficientea da zuzena 0 0 puntutik pasatuko litzek, ezagutik +n gehi +0 dauka, ez dauka ezer eta honen malda baldin bada bizazpiren, perpendikularra den idatzi baldintza hau, eze zuzenaren malda buelta eman eta ikurra aldatu. Baina, 0 puntutik pasatu behar du, badauka eguia, esplizitoa zuzenean, emateko modua, malda biderekiz, eta hori, ia ardatzaren gainetik pasatzean, ekistero denean, hilau izango litzeke, orduan, zuzenean, n horren balioa da. Implizitua atera daiteke grafikoa, esaten zaigu, S pasatu behar dela 0 lau puntutik, eta bere malda, minus zazpi biren, bi eta zazpi bera. Eta beste zuzena R 0, 0 puntutik pasatu behar du zergatik, N 0 da, ez dauka, eta bere malda, zazpi eta bi goruntz. F, ematen zaigu, zuzena, x berdin lau, I falta du, orduan vertikala edo horizontala da. Aztertu, x lau, i bat, lau bi, lau bost, lau minus bat, vale? Lau beti x zen balioa, orduan vertikala da. Paraleloa izan behar du, paraleloa vertikala izango da. Ebi, aurkitu behar dugun, ese, zuzena ere, vertikala izango da. Paraleloak izan behar duten ez. Baina, 0,0 puntutik pasatu behar du. Ez dago, eragiketarik egiten aitu beharrik honen paralelo izan behar badu eta 0,0 puntutik pasatu iartatza da. Iartatzaren ekuazioa ja zuzenean eman daiteke. Eh? Ariketa egiteko ez dago besterik ezer egin beharrik. Orduan, iartatza denez, zein da bere ekuazioa, ba, 0, bat, 0, bi, 0, iru, 0, lau, aztertu bere puntuak, x berdin 0, baldintza, betetzen dute bere puntu guztiak. Hori da, errekiko paraleloa izanik, 0, 0 puntutik pasatzen den, ese zuzenaren ekuazioa. Eta G, iberdi minus irurekiko perpendikularra izan behar du, bat bi puntutik pasatuz. Iberdi minus iru. Grafikoa. Bat minus iru, bi minus iru, iru minus iru, lau minus iru. Horizontala. Iberdi minus iru zuzena horizontala da. Perpendikularrak izan behar baldin badute, ese zuzena vertikala izan behar du vertikala eta bat bi puntutik pasatu egiten dugu grafikoa eta baina aztertzen dugu ez dago besterik e, eragik eta matematikorik egin beharrik honen puntu batzuk bat bi bat hiru bat lau bat bost ordun x berdin bat baldintza betetzen duten puntu ez osaturiko zuzena da orduan S zuzenaren ekuazioa x berdin bat edo modu implizituan xken bat berdin 0 Zuzenaren ekuazio esplizitua ematen digute. Ekuazio esplizitutik implizitua tera daiteke. Bueno, zuek, harik egin txobategi mehardia zue. Artu ekuazio esplizitua eta zehaztu zuzen honen puntu hauek. X0 daukana, I0 duena, X3 biren duena zeaztu, eta I2 duena. Puntu zehaztu, egin ariketa. eta ondoren zuzenketa mango dizuet. Zuzenketa. hartzen dugu puntua, eta bere x ezagutzen da. Hemen x azpi bat ez dago mantendu beharrik, eh? Jarri daiteke P, X eta I. Eta puntua bilatu. Artu ekuazio esplizitua, eta ezagutzen dezuen balioa, ezagutzen dezuena. Edo X edo I, berdin izan daiteke. X ezagutzen dugu, ba xen ordez, ordezkatu bere balioa. Eragiketak egin, berdin, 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 iren balea bilatu arte edo punto koma i berdin, eta puntua, bali, iren balioa bilatu ondoren, puntua zehaztu zein den. 0 iru, kokatu dugu. Beste puntua, i 0 duena, diteke p, x eta i, p puntuaren koordinatuak. Eta, i, ordez, 0 jarri eta x-en e, askatzen dugu, aurkitzen dugu. Zer egindet, mk tegindet, edo biderlau dena egindet, Iru alde batera eta x-en balioa lau da. Hau da, zuzen honen puntua i, 0 duena, abzisa lau du. Kokatzen dugu, fijatzen baldin batzea 0, iro eta lau 0. Koordenatu bat puntu bakoitzean 0 da. Horrek esan nahi du zuzen honek x eta i ardatza, ebakitzen dituela puntuietan. Zuzen baten ardatzekiko, x eta i ardatzekiko ebaki puntuak bilatzeko, puntu hoiek edo x edo y 0 dute. I ardatzaren gaineko puntu guztiek x 0 dute, horregatik badakit i ardatzarekin ebaki puntu bat baldin badu, x 0 duen puntu bat izango dela. 0 ordezkatu eta i bilatzen da. I ardatzarekin zuzen batek duen ebaki puntuaren x ardatzarekin, eh? duen ebaki puntuaren i 0 izango da zekatik. x ardatzaren gainean dauden puntu guztien i 0 da. I ordez 0 jarri zuzenaren ekuazioan gainean eta x bilatuko diogu ebaki puntu horri. Beste puntuak hartu ekuazio esplizitua, ordezkatu hemen en kasunetan x, ba, x ordezkatu eta iren balia bilatu. Puntua, puntu zea, puntua zehaztu ondoren idatzi puntua berriro. Urrengoan, I ematen da, bai, ordez jarri bere balioa. Eta hemen ja, x askatu hemen ekuazio batean gaudez, gati, x dago bukle baten barnean, orduan x enbaria askatzeko, ba, hainbat eragiketa egin behar dira. Odun, prozedura honetan zer, e, zer egin deta, ba, mkt, eta beti bilatu behar duzuna positibo. E, eh? orduan, positibo egon beste aldean, ba, beste aldera bidali. Eta orduan ja, eragiketa kondo, egin ondoren, ekuazio honetan ebazpena da, edo soluzioa da, amasei bederatziren, bueno, ba, zer lortu dugu x bilatzearekin, ba, lortu dugu i ordezkatzean puntu horri dagokion afisa ba. puntua osatzen dugu eta zehazten dugu idazten dugu puntua da hori. Beste ariketatxo bat. Ekuazio implizito ematen zaigu orain. Bilatu zuzen honek. E, ardatzekin, ardatzekiko dituen, dituen ebaki puntuak. Egin ariketa. Erantzuna. Ebaki puntuak bilatzeko, ebaki puntuak dira, x edo 0 dutenak. Xen ordez, 0 jartzen dut, ekuazio honetan, ekuazio implizitoan berdin-berdin dio. Ordezkatu ezagutzen dugun balioa. Lortzen dugu, irena, ebaki puntu honetan edo puntu honetan moztuko du, haber 0 iru, bai, ardatza, ezta? Eta, zuzen honek, i ardatza, X ardatza, barkatu, X ardatza moztuko du, X ardatzaren gainan dauden puntu guztiak, i 0, bai, ordez 0 jarri zazue, eta lortuko dezue, x ardatza puntu honetan moztuko duela i 0 ordezkatu et xen eta xen balio lortu dugu. Beste ariketa bat, hartu zuzenaren ekuazio horrela ematen zaigun bezala eta aurkitu ardatzekiko, zuzen honen ardatzekiko ebaki puntuak. Egin kuadernoan. Zuzenketa, ebaki puntuak bilatzeko, ardatzekin ardatzekiko dituen ebaki puntuak bilatzeko, egiten da zuzenaren ekuazio hartu eta zuzen horren x 0 duen balioa, x 0 duen puntua, zein i duen kalkulatu. Ordezkatu eta iru da. Hau da, zuzen honek, moztuko du i ardatza 0 iru puntuan. 0 iru puntuan mozten du zuzen honek i ardatza. Nun mozten du x ardatza? Bi 0 puntuan? Haber, ez dakigu. X ardatzaren gaineko puntu guztiak i 0 daukate. Ba, hartu 0 eta ordezkatu zuzenaren ekuazioan bi beste aldera zatitzetik bidertzera, beste aldean dagoen guztia bidertzera. Kalkulatu ekizen balioa, eta ekiz ardatza zuzen honek. Ebakitzen du, bi zero puntuan. Hoiek dira, zuzen honen ardatzekiko ebaki puntuak. Beste ariketa bat. Kalkulatu zuzen honen. Bueno, ekuazio esplizitua. Ardatzekiko bakipuntuak eta zuzenaren puntuak argitu, egin ariketa, ondoren zuzenketa dator. Artzen dugu zuzenaren ekuazio implizitua, bakantzen dugu i eta esplizitua da. Non, malda eta i ardatzaren gainetik pasatzean ebaki puntua, zero bida orduan jaba daukagu ebaki puntua, dena den aurkitu egingo dugu. Adatzekiko ebaki puntuak, I ardatzarekin daukana. I ardatzaren gainean dauden puntu guztiak x0 dute. Ba, zuzen honen x0 duen puntua osatzeko, x en ordez 0 jarri eta bilatzen, i bilatzen dugu. Puntu horretan zuzen honek mozten du i ardatza. Eta x ardatza non ebakitzen du? x ardatzaren gainean edo x ardatzaren puntu guztiek betetzen dute i0 dutela. Zein da i0 duen zuzen honen puntua? I ordez jarri 0. Aurkitu ekisen balioa eta hor mozten du zuzen honek ekis ardatza. Puntuak osatzeko hartu daitekekoa zimplizitoa edo esplizitoa. Nik esplizitoa hartu dut. Zer ezagutzenet ekis, ordezkatzen det ekisen ordez bere balioa eta ia orkitzen det zuzenaren zein puntu den abzisa irubiren duena. Eragiketak egin eta zehaztu zein puntu den. Idatzi. Berdin bestearekin. I ezagutzen da, i ordez jarri eta haber ze motatako eragiketak egin behar diren. Hau, ekuazio bada. Ba, ekuazioetan, ekizek alde batera eta beste, e, beste aldera. Horrekatarako, emekategin, egin, lerik gabe gelditzen gea. Askatu behar dugun balio hori ekizen balioa beti alde positiboan jarria, positiboa izango da beste aldean jartzen baldin badut, eta horrela errezagoa da ez daukat negatiborik, zatitzen bitaltzean, eta hori da idatzi berriro zein puntu den zuzen horrek duena. Aitugea, ekuazio esplizitua, implizitua, bilatzen, bueno, nei puntu bat ematen, ematen ditariketak, eta malda, Malda ematen duenean, informazio pilo bat ematen du. Zekatik, malda da, ube biz, zati bat baita ere, ordua nahi da, norabide bektorea ematen. Maldak egiten du bi eskubialdera, hiru iru goruntz. Bi orduero, iru irabazten ditut. Ba, norabide bektoreak hori egiten du, lehenengo sagaiak esaten dit, eskubialdera aldera moitu behar detela, eta bigarrenak, i ardatzarekiko goruntz, egin behar detela movementua. puntu batetik, beste batera joateko. Zuzenaren gainean mugitu alizateko. Norabide vektorea. Ikusten baldin badezue, nik puntu bat hartzen dut, ematen diatena, minus lau, minus bost. Eta beste puntu bat lotuko nuke norabide vektorea, bi iru norabide vektoreak esaten ditena eginez. Bi aldiz egingo banuke, bi aldiz bi norabide vektore ezarriko banioke, apuntuari egin beharko nuke, ez bi eta iru baizik da, lau eta sei. Iru aldiz, ez bi eta iru, edo lau eta sei, baizik eta sei eta bederatzi. Lau aldiz, sortzi eta amabi, eta horrela, kuten aiz, zuzenaren gainean, edo zuzenarenak diren puntu guztiak, lortzen puntu honi, norabide vektoria, bein eta berriro, ezarri, eta puntu ezberdinak lortzen ditut. A puntutik bera, behin ezarri zera bialdiz, aldiz, dera iru aldiz, era lau aldiz, Bueno, guk ikusi ditugu puntu, e, puntu balda ekuazioa, ekuazio esplizitoa, implizitoa, baina liburua jotzen baldin badezue, liburua kaipatzen du baita ere zuzenaren ekuazio vektoriala. Eta horrelako zerbait ematen du. Bira, honen esan azken, azkenean da. Zuzenaren puntu bat, puntu bat, hori esan idu honek, eh? puntu bat lortzeko, edo edozein puntu lortzeko, egin daiteke ezaguna den puntu bat a puntua minus lau minus bost puntu horri, ezartzen diozue, Norabide vektorea sai du honek, bataldiz, bialdiz, igualdiz, hau zenbaki bada, t. Eta bestea, beste hauek, bueno, hau puntu da eta hau norabide vektorea. Hemen formularekin liatu egiten gain da bueno, nik praktiko ki azkenean nola egin behar dezuen azalduko dizuet. Zer egin denik hau zuzenaren gainean puntuetaz hitz egite nahi zenen. Puntu bat bilatzeko, b edo c edo d egin diot ezaguna den puntuari, a puntuari, minus lau, minus bost puntuari, ezarri diot, bataldiz bialdiz bi aldiz, iru aldiz, lau aldiz, norabide vektoria. Zuzenaren ekuazio vektoriala jartzen da, ekisi berdin ezaguna den puntua, gehi, hemen te jartzen da, eh? te, eta norabide vektoria, eta hori da, zuzenaren ekuazio vektoriala, baina pentsatu gero nik esaten diatela. Eman zuzenaren ekuazio vektoriala, ekizi berdin minus, lau minus bost, gehi, t, bider, biru, nora bide vektoria, eta baina esaten diate. Eta bilatu zuzenaren, bi puntu, nola egingo lunke, ba, t horri bat balio eman, eta inaiz, puntuari, a puntuari, ezartzen, nora bide bektoria, bat aldiz, edo bi aldiz, t puntua bilatzeko. Bida nola ateratzen dan. Minus lau minus bost puntuari ezarri, bat aldiz norabide bektoria, Lehenengo lehenengoekin, haber, bau bider bi, bi bi ezartzen dugu minus lauekin, orduan minus lau, eta bi minus bi, da b puntuaren abzisa. Eta bi da iren balia bilatzeko, ba, iren balia bilatzeko izango, izango litzeke, bat bider iru, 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 eta minus bost, minus bi, hau da, puntuaren, b puntuaren koordenatuak izango lieke, berdin, minus lau eta bi minus bi, eta minus bost, eta iru minus bi, minus bi, minus bi, izango litzeke, b puntua. C puntuaren koordinatuak lortzeko berdin, x berdin, minus lau gehi lau, koma, minus bost gehi sei. Hau da, 0 bat puntua izango litzeke, C puntua. Orduan, puntu bat eta norabide vektorea ematen baldin badi gute, eta eskatzen ditugute zuzenaren ekuazio vektoriala, horrela idazen da, eta horrela usten da. Zuzenaren puntu guztiak banan banan aurkitzen dira, ezaguna den ematen zaigun puntu bati, norabide vektorea ezarriz, te aldiz. Bataldiz, aldiz, igualdiz. Te hor denean, aurkitzen egeana da, banan-banan, zuzen horrek dauzkan, puntu batzuk. Adibidea, egin zuk eta horrein zuzentzen dugu. Eman, B puntua eta norapide vektorea dauzkan, zuzenaren ekuazio vektoriala. Zuzenketa, xi zuzenaren edozein puntu, hola usten da, xi usten dira, beste ekuazio batean bezala zen agertzen dira bezala. Puntua idazten da eta gero T aldiz norabide vektoria. Hau da zuzenaren ekuazio vektoriala. X berdin bat lau gei, T aldiz norabide vektoria. Da zuzenaren ekuazio vektoriala. Parametrikoak baita ere liburuan jartzen digu. kolako formula bat ematen du. Bueno, bada hola, ilaran jarri beharrean, ba esatea. X da bat gehi 3 iru aldizte irute, eta I da lau gehi minuste hau da kente. Hau da, praktikoki. Begiratu, x eta i. Zuzenaren edozein puntu. Horiek beti horrela jartzen dira. X eta i ez dira aldatzen. Hemen jartzen da ezaguna den puntua. Aptisa eta ordenatua. Hemen t, eta hemen norabide vektorearen lehenengo sagaia eta bigarrena. Begiratu. Zuzenaren edozein puntu, lortzen dira. Puntutik, ezaguna den puntuari, ezarriz, tealdiz, norabide vektorea. Orduan, x berdin puntuaren aptisa, gehi. Norabide bektoren osagaia biderte. Te bukaeran jartzen da, letra beti bukaeran jartzen dira, eta horrek aldean zemakia. Eta i, puntu baten, ez bakatu, e, zuzen honen puntuaren ordenatua bilatzeko, edo zen puntuaren ordenatua bilatzeko, te berdina jarri behar da, eh? Oduan egingo genduke. E, puntuaren ordenatua, eta minus bat te aldiz, minus bat tealdiz, aldiz, horrela idazten da. Zuzenaren ekuazio parametrikoak dira. Adibidez, T puntua ematen zaigu, eta norabide bide vektoria hau. Nola egin golken duke ekuazio vektoriala, ba ekuazio vektoriala izango litzeke. Ekisi puntua balortzeko, lau bat puntuari, ezarri behar diogu norabide vektoria, bat aldiz, bi aldiz, iru aldiz, hau da, ezarri harri behar aldiz, norabide bide vektoria. Hau da, zuzenaren ekuazio vektoriala. Eskatzen baldin bat zaigu zuzenaren puntu bat bilatzea, ordezkatzen dugu te ordez bat eta egiten dugu eragiketa. Lau eta iru, zazpi, vektorekin egiten gendun bezala zen. Bat eta bi, iru. Hori da, puntu bat. Beste puntu bat eskatzen baldin bat zaigu, te ordez bi jartzen dugu. Bi bider iru, zei, eta lau amar. bibider bider bi, lau eta bat bost. Horrekin, lortuko genduke bi aldiz C puntu, ez puntuari ezarri norabide vektoria eta beste puntu berri bat. Bueno, eta puntu eta norabide vektoria eman diguten harik eta honetan, ekuazio parametrikoak eskatzen baldin baditu nola egiten dugu. Ba, formula da, zuzen honen puntuak, puntuen x eta ilortzeko, egin behar da. Ematen den puntuaren x eta iri, ezarri. Norabide vektorearen osagaiak tealdiz, x bilatzeko, i bilatzeko. Hau da, e, modu hau, zuzenaren ekuazioa adirazteko modu honi, ekuazio parametrikoa daitzen zaio. Ota hor, horrela usten da. Gero, pentsatu zuzenaren puntu bat eskatzen zaigula, eta ekuazio parametrikoak ematen dira. Bate honen ordez jarri bat eta bat, edo bi eta bi, eta puntu guztiak lortzen jungo gineke. Begiratu, lau bat puntuari norabide vektorea ezarrita bat edo bi aldiz, puntu lortzen ditugu ezta, da, da. Te ordez bat jarrita, puntu honen ekisen balioa, aterako genduke. Lau gehiru zazpi izango litzeke eta irena iru. Eh? Ekuazio parametrikoak erabiliz. Hau da, gero osotasuneak oso jarriko gen duke. D. puntua da, zazpi iru, koordinatua dauzkana. Eta E. puntuaren koordinatua bida nola lortzen diran ekuazio parametrikoetatik. X eta Y lortzen dira puntuaren koordinatuei. nora bide vektorearenak ezarri, T aldiz, B aldiz, kasunetan. Lau eta Z. Amar, bida, E. puntuaren koordinatuak amar bost. Eta bukatzeko zuzenaren ekuazio jarraitu aliburuan formula ematen digu. Bida, nola ateratzen den formula Edo zer esan nahi duen. Hemen di, daude ekisekin lotutako datuak eta hemen irekin. x-ken ezagutzen den puntuaren aptisa, zati norabide vektorearen lehenengo sagaila. Berdin, iken bigarren koordenatua, zati norabide bektorearen bigarren osagaia. Formula horrela da. Nola egingo genduke datuak C lau bat eta norabide vektorea irubi izan da? Ba, x-ken afisa, lau, zati norabide bektorearen lehenengo sagaia. Eta bigarren koordinatua, kentzen, zati norabide bektorearen bigarren osagaia. E, nundik atera da formula hau. Ba, ekuazio parametrikoak berriro hartzen baldin ditugu jakiteko haue, eh? ondo etortzen zaizuen antzat, eh? ulertzen dezuen antzat, bestela ahaztu. Beda, hau atera da, hemendik. Ekoazio parametrikoak hartzen dira eta nola T berdina da antea askatzen da. Eh? T lau beste aldera bidali eta iruzatitzen. Eta hemen bat beste aldera bidali batuketa desegiteko eta gero biderketa desegiteko bizatitzen. Ba, T eta T berdina nola diren, bi hauek berdintzen dira. Eta da, zuzenaren ekuazioa, ekuazio parametrikoak eman beharrean ba beste era bat idazteko. Ekuazio jarraitua, esaten zaio modu honi. Ariketa, eman. A eta B puntuetatik pasatzen den zuzenaren ekuazio vektoriala, parametrikoa eta jarraitua egin ariketa eta ondoren zuzenketa dator. Zuzenketa A eta B puntuetatik pasatzen den zuzenaren ekuazioa. Bueno, lehenengo puntuetan norabide vektorea edo malda behar dugu. Orduan norabide vektorea atera behar dugu. Norabide vektorea da Atik bera eramaten gaitun vektorea, hau da, egiten du sortzi eta -6 nola da, ze bide ematen dugu hemen, nun bukatzen dugu, iru, nun asita, minus bost, xb eken xa, iru, gehi bost, iru, ken minus bost. Eta, ze e, goiti berako, ze aldaketa egiten dugu, ba, asigea, bukatzen dugu, minus bin, asita, lautik, ba, bukaera, ken asiera, minus bi, ken lau, hau da, nora bide vektorea, a puntutik, b puntura eramaten gaituena, hau da, Ekoazio vektoriala, Formula er, e, formulak esaten diguna eginez, zuzenaren puntuak bilatzen ditugu, ezaguna den horri, ezarri norabide vektoria bat aldiz, bi aldiz, te aldiz. Ekuazio parametrikoak, bananduz, x lortuko da, minus bost apzizari, ezarriz, osagai alenenua, te aldiz. Eta i lortuko da, lagoni ezarriz, minus 6 aldizte. Giltzapean, ekuazio parametrikoak. Hau nahi badezu egin, tea askatzea izango litzeke, bos bestaldera batzen eta zortzi zatitzen. Lau besteldera kentzen eta 6 zatitzen. Horrela jartzen da, eh? Edo zuzenean formula erabiltzen da. Ekuazio jarraitua izango litzeke. Ekiseri, kendu minus bost, behitu bost, zati zortzi. Norabide vektorearen lehenengo osagaia. Eta iri, keendu lau zati norabide vektorearen bigarren osagaia. 6 taula uzten da. Ikurra negatiboa beheran duela. Momentuz bentzeta horrela utziko dugu. Bueno, hau izango litzek ekuazio jarraitua. Hemen dikatera daiteke ekuazio implizitua eta esplizitua ere. Adibidez, minusei zatitzen ari da guztiari. Beste aldera bidertzera bidaltzen dugu. Beste aldean dagoen guztia bidertzera. Eta sortzi onutza bidertzera baita ere. Biderketak egiten ditugu, den alde batera bidali, eta, ulertu dutenaren duten duten zat, hau izango litzeke, ekuazio implizitua. Hemendik esplizitua nola lortuko genduke, ba esplizitua lortzeko i bakandu behar da. I alde positiboan dago beste guztiak beste aldera bidali. Orduan 8rekin zatitzen pasatu, 8 eta simplifikatu behar da. Minus 3 lauren ken baldauren izango litzeke zuzen honen ekuazio esplizitua. Ariketa bat proposatzen zaizue lasai lasai zuek egiten joteko eman A eta B puntuetatik pasatzen den R zuzenaren zer. Malda, irun horabide bektore. Grafiko egin, zuzenaren R zuzenaren ekuazio bektoriala, parametrikoak, jarraitua, esplizitua, implizitua. R zuzenak ardatzekiko dituen ebaki puntuak. R zuzenaren bi puntuak zehaztea, eta R zuzenak, S zuzenarekin duen, ebaki puntua. Hau da, R eta S zuzenaren arteko, ebaki puntua. Puntu horren koordinatuak. Koderman.